tamar urte baino gehiat duen enpresa bat da, enpresa familiar bat. Egurren munduan hasi zen baino gehiat tamar urte. Gehien bat baserriak konpontzen eta baserriak teilatuak egiten. Hori izan egoinen oinarria, horrelazin zen, hasiera batean oso egoera tradizional batean. Gero Europan eta munduan zer zebilen ikusita, hasi zen ja ingenieritza eta industrializazio bat egiten. Egoin Good Group da eraikin munduan egurrez lantzen duen enpresa bat. Eraikuntza industrializatu bat egiten duen enpresa bat, egurra, oinarri eta bezala daukona. Egoinek 170 langile ditu, 30 bat, 35 bat ingenieroak eta arkitektoak dira. Eta gehien bat hor jartzen dugu indar gehiena. Gure bezerori laguntzen nola diseinatu bereien eraikuntza egurrean egiteko eta era industrial batean egiteko. Egurra beti ikusi da bigarren nibeleko material bat bezala eraikuntza munduan. Hori ez da horrela, Europan eta munduan. Ideia bat emateko, eraikuntza Europan nuko 40-50ra egurrez egiten da. Estatuan ez da egiten euneko bira. Egoin izan da kapaza ikusteko eta ikasteko Europarrak zetan zabiltzaten. Eta pizkanaka teknologia horiek egunak hartzen, eta bueno, mundu txiki honetan toki bat egiten. Eta tendentzia be aldatzeko bultzada bat ematen. Europako aldean gu gara enpresa bakarrak bertako egurrekin lan egiten dugunak. Gure kompetentzia gehiena, potentena, Austrian eta Alemanian da. Hore dira multinazionalak dira eta beraiek egin bat egurrezko produktua saltzen duten multinazionalak dira. Beraientzat ez gara enpresa garrantzi bat izan orain arte, hasi gara oso garrantzuak izaten. Dekogu desbentasuna handi bat, gu eraikuntzak egiten ditugu. Gu ez gara egurrezko produktuak saltzen ditugun enpresa bat. Gu eraikuntza bukatzen dugu. Beraientzat referente handi bat gara. Ze beraiek ezin dute guk eman dugun pasua eman. Azkenean bilatuko ziren bere bezeroen kompetentzia. Enpresa honek balore asko dut horretan ausartak izan dira. Gauzak aldatzeko, kontrako zegoen mundu bat burrukatzeko. Eta beraien produktuak eta teknologiak sartzeko hain merkatu txiki batian. Eta ez bakarrik sartzea, zegoen erreza da. Orain sostengarritasunen munduan egurra modan dago. Baina ez da horrela sekula izan. Erresuma Batuan, edo Frantzian, edo orain gabiltza Bahamasen proiektuak egiten, edo Marrokozen proiektuak egiten. Bezeroak Bahamasetik etortzea gugana, guk beraien eraikuntzak egiteko, arro sentitzeko. Bai, ematen dio oso nortasun berezi. Lehenengo, enpresa familiar bat izatea, euskaldun bat izatea. Eta gero bertako jendeakin oinarri sortzea. Hemen familia bat dira. Ez bakarrik enpresa familiar bat dago, jendea familia bat. Danak ezagutzen dira, danak Gernikakoak, Ondarrokoak, Lekeitiokoak jendea dira. Eta ez dira bakarrik langileak, eren artean oso laguna dira. Hemen lehenengo hizkuntza da, jendearen artean euskaraz hitz egiten du, errestasuna euskaraz hitz egitea da, eta hemen oso presente dago euskara. Bai kultura aldetik eta bai balore aldetik. Eta hori zaintzen eta potentziatzen egiten gara. Gure hizkuntza euskara eguneroko lanean klabea da, gero ingelesa menperatzea, kanpora joateko ezin beharrezkoa. Askotan pentsale dela burruka bat hizkuntza artean, eta ez da burruka bat. Zenbat hizkuntza gehiago hitz egin eta landu, aberatza bihurtzen da, bai enpresa eta bai gizartea. Agi izan behar dugu, euskara horretan dela izugarrezko potentziala. Oso horreza da hitz egitea austriakoekin edo alemaniekin, ze beraiek mediti datoz. Orduan tradizioa, hizkuntza asko badatzen dute. Gona datozenean, ez da bakarrik natxituko paraje ikustea eta zetoki polita, ez da? Beraientzat euskal enpresa bat ikustea, beraientzat oso garrantzi handiko gauza bada. Beraientzat bertan, euskara kanporanean izugarrizko balore ematen diote kanpoko jendeak. Euskal kulturaren barnean zaintzea, kultura potentziatzea oso balore handiko gauza bada. Eta ikusten dut bezeroekin,
eta ikusten dut kompetentziakin. Kezengo neman, daukazela bi garrantzi. Bata da, enpresaren apostua, eta hori merkatuan ezagutzera emateaz da, zera, egoin apostua euskara da, erabelean be, gure balorea bat izan da, ba, jendeak behiakin dezan. Za, gu bertako enpresa bat gara, enpresa euskaldun bat gara, utzat euskara oso garrantzia handia duko, eta hori be, guretzat oso balore klabea da. Etorkizuna egon behar da bertako mendia, bertako gurra, bertako eraikuntzetan gelditzea. Da. Hori izango zen itzat, zirkulo hori zarratzeko era. Da. Eta egoinen modeloa beste toki batzutara ematea. Lagundu beste toki batzutara beraien mendiak, beraien zuhaitzak zaintzeko eta balorean jartzeko eraikuntzak egitea. Da.